Euskal Herriko historiako eta egun Europan indarrean zegoen grebarik luzena amaitu da Novaltia botika distribuzio kooperatibako langileek eta haren zuzendaritzak akordio bat lortu dute eta ondorioz bukatu da 3 urte eta 8 hilabete iraun duen protestaldia. Grebalariak gustura daude akordioarekin eta ez da kaleratzerik egongo. Guztiek kalte ordaina jasoko dute gainera baita ELA sindikatuak ere. Ark eman die babesa eta aholkua prozesu luze honetan. Akordiorik egon izanez balitz, gaurkoa 1345. greba eguna izango lukete Novaltiako 17 grebalariek. Aurki baina Zamudioko biltegi kanpoko etxola utzi eta ate nagusiak gurutzatuko dute. Akordioarekin batera enpresak borondatezko kaleratzeak eskaini ditu pizgarri ekonomikoekin eta badirudi bizpairuk onartuko dituztela. Gauzak hala beste 14 beren lanpostetara itzuliko dira. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unean, gaurkoan langatazkak izpide Novaltiako beharginei dagokienez, negoziazioetan haien itzulera blindatu nahi izan dute eta enpresak agiri batean onartu du ez duela haien aurkako errepresaliarik hartuko. Abokatuentzat baldintza oso garrantzitsua da, ez delako erraza lanpostura itzultzea ia 4 urtean greba egin ondoren. Gauzak hala eta klausula horren arabera grebalarietako batek enpresa nahita kalte egiten ari zaiola nabarituko balu, salaketa jartzeko aukera izango luke. Gaur eman dituzte xehetasun gehiago ELAren egoitzan egin duten agerraldian. Bai langileek eta bai ELAk oso positibotzat jotzen ditugu akordioaren edukia. Grebalarien gutxi gorabeko media igoera 26%tik gorakoa izango da. Eta gutxien kobratzen dituzten langileak 33,7%ko igoera edukiko dute. Greba aipatu dugula, SATXE, ELA, LAB, SME, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek 2 greba egunetara deitu dute Osakidetzan maiatzaren 18an eta 19an izango dira lanuzteak udal eta foru hauteskundeen kanpaina betean hain justu. Osasun sistema publikoaren arazoak egiturazkoak eta pandemiaren aurrekoak direla salatu zuten atzo sindikatuek Bilbon egindako agerraldi batean eta nabarmendu zuten berehalako konponbide sakonak behar direla horiek konpontzeko. Eusko Jaurlaritzako osasun saila ordea horretarako borondaterik gabe ikusten dute. Reforma de primaria es lo prioritaria. Reforma de primaria. Reforma de primaria. A la vuelta, Alberto. Bestetik etxeko langileen nazioarteko eguna da gaurkoan eta atzo Gipuzkoako etxeko langileen egoeraren berri eman zuten SOS Arrazakeriak antolatutako agerraldian. 2022an etxeko lanaren araubide berezia aldatu bazen ere, egoera prekarioan jarraitzen dutela salatu zuten. Soldatei dagokienez, gutxieneko soldata baino 40% gutxiago kobratzen baitute.
Bestaldetik pentsioen sistema publikoa erreformatzeko lege dekretua gaur bozkatuko dute Kongresuko osoko bilkuran eta Espainiako gobernuak nahikoa babes lortu du baliozkotzeko. PPk eta Voxek bozkatzen dutena gora bera, izan ere koalizio gobernuaren 154 botoi gutxienez errezeren 13, EAJaren 6, Euskal Herria Bilduren 5, PDKten 4 eta Maspaisen eta Konpromisen 3 gehituko zaizkien. Hau da gutxienez 195 diputatu, gehiengo osoa baino 10 gehiago. Pentsio erreformak ez dira herritarren gustukoak. Gobernuek baina albo batera begiratzen jarraitzen dute eta erreformak onartzeko bidean dira. Iparraldean Parisko gobernuak pentsio erreforma onartu zuen bozketarik gabe, baina oposizioak 5 helegitea aurkeztu zituen. Eta Frantziako Konstituzio Kontseiluak apirilaren 14an hartuko du errekurtsoren gaineko erabakia. Emmanuel Macron presidentea Frantziako Kontseilu Konstituzionalaren zain dago erreforma sinatzeko. Eta ebazpenaren esperoan dagoela erabili du Frantziako gobernuak sindikatuen bitartekaritza proposamena atzera botatzeko. Sindikatuekin negoziatzeko prest azaldu da gobernua, baina ez erretiro adina, 62 urtetik 64 urtera atzeratzeari buruz. Sindikatuek ezezko borobila eman diote momentuz eta apirilaren 6an berriro greba eguna izango dute Frantzian eta Ipar Euskal Herrian. Eta hegoaldean bestalde, Madrilgo Ministroen Kontseiluak pentsioen erreforma onartu ondoren bozkatu eta onartu dute pentsio sistema publikoa reformatzen duen lege dekretua Kongresuko osoko bilkuran. Espainiako gobernuak nahikoa babes lortu ditu baliozkotzeko, PPk eta Voxek bozkatzea erabakitzen dutena alde batera utzita. Sánchezen promesa da dekretua lege proiektu gisa izapidetzea, aldaketak zuzenketa bidez egiteko aukera emateko. EAJak adibidez alde bozkatu du gobernuak kooperatibisten egoera aztertuko duen konpromisua hartu baitu. Eta EH Bildurekin konpromisoa hartu du alarguntza pentsioak pizkanaka igotzeko, 4 urteko epean kotizaziopekoekin parekatu arte. Urte hasierako goranzko joera atzean utzi du inflazioak, iazko udan goiago ostean urte amaierara artea paduz joan zen, abenduko 5% segiraino 2023a hastarekin batera 2 hilabete segidan gorantz egiten hasi zen, baina martxoarekin batera amaitu da hori. Hego Euskal Herriko behin betiko datuak apiril erdialdean emango ditu INE Espainiako Estatistika Institutuak, baina Espainiako datu orokorrak eman ditu gaur. Haren arabera urte arteko tasak 2 puntu eta erdi baino gehiago egin du bera martxoan, 1,3%. 2021 abuztutik erregistratu den daturik aparena da, orduan ere 1,3%koa izan baitzen KPI-a. Azpiko inflazioa ere energia eta elikagai freskoak ez ditu aintzat hartzen honek, koska bat beheratu da martxoan, 10% 7,6tik 7,5%. Dena dela euroa indarrean dagoenetik altuenen dago azpiko inflazioa. Eta ekonomia arlotik politika arloran, Pasaiako sarraskari helduko diogu orain, izan ere senideak Jaurlaritzarekin bilduko dira gaur Pasaiako badiako gertakariei buruzko txostenaren inguruan gertatu denaz hitz egiteko. Bien bitartean, asteartean hilketekin zerikusia duten poliziak identifikatzeko saioak hasi zituzten, 100%ean inor identifikatu ez bazuten ere oraindik 2 polizia falta dira identifikatzeko eta afera honen erdian hain zuzen ere, senidekin egoteko aukera izan du 11 telebistak adi. 39 urte igaro dira Pasai Donibanen komando autonomo antikapitalisten 4 kide poliziak hil zituenetik. Pedro Mari Sarpelitxo, Rafael Dalas Txapas, Dionisio Izpurukurro eta Jose Mari Zurapelu balaz josi zituzten gau ilun hartan, guztira 113 balazulo. Oraindik gertatutakoa argitzeke eta aitortzeke dago, baina horretarako bidean ari dira lanean senide eta lagunak. Martxoaren 28an Pasaiako sarraskiarekin zerikusia duten poliziak identifikatzeko saioei ekin zieten, Donostiako epaitegietan. Merino eta Rosa aurkeztu ziren, naiz eta Rosak ez zituen ikusi, ez zituen bere garaien ikusi, baina ere deituta zeon da bileka saldu ziren. Ordu betera Joseba Merino sarrasketik bizirik irten zen, lekuko bakarra irten zen epaitegitik. Esan zuen, 7 polizioitatik 3 bakarrik etorri ziela, bat hilda zegoela, beste bati ez dakit, birei bentzea papelak zenbakileek eta nonbait arazon bat eukize bela zenbakileekin data eta aurkezteketze bela izen, eta 7. ez dakit, ze arazo izen zen. Bentzet, 3 horietatik Merinok ez zuen lortu identifikatzeiken, zaila da, inbeste urteetak gero identifikatzea.
gelditu die berriro hurrengo deialdi bat ingo bela, baita beste bi polizi horiek, etzien etorri horiek azaltzeko baita, eta berriro ingozako kareo bat, eta, hortiken aurrea, abokatukin ondiken ez geha geuzu zeninean, egongo ginela, familiak, eta, aurrea behire, zen olako pausuk eman berritugun ikusteko. Geuk egile ezan ez gendun, espero, ez da, bestelako gauzeik zaila izango zala, bakitun. Horren arire zan pixket polizia bera dela arazoa. Hau da, poliziai eskatze zaio ikertzeko, eta poliziak behoi egizentzian itzaile ez. Orduan, polizia hori izkutatzen saiatzen nahi da. Orduan, hortiken eta 40 urteko perspektiba honekin, egia esan ez da kaula esperantza hondi, baina, zirrikitoa irikita daun bitartin, beti egongo da alegin egiteko modua. 2008an egindako txosten jaso berri dute Pasaiako sarraskian tiroz hil zituzten 4 biktimen senideek. Txosten hori baina 3 urteren ondoren jaso dute. Baina gaiztua izen behar da, jakin gu 40 urtetan olako baldintzatan egon gehala, hainbeste sufritu, hainbeste desgazte eukita, karameloa hauko zapian sartu ziguten eta gero kendu. Osea, gaiztoa izen behar da hori iteko, nola jolastu duten gurekin. Eta guri ez egertau dan, 3 urtin ez emateko guri, eta ez jakitun izateko gu txostorren horrorna, hori nahi diau gaur egunik pixket hori argitu ez, eta behaiek zan dezatela. Ze gertatu dan? Nork izkutatu du? Esango aldi gute. Pasaian gure zenideak nork eraltzituen, segunez ez digute esango. Jakingo aldeu Jaurlaritzan nork erabakizun kajoi baten sartzea, ez dakigu. Eta gero gainea guz eskatzea ja, behaien partetiken, ze jarrea duten laguntzen azteko, ez? Benetan ja laguntzen azteko. Oinarte eukizte hori. Agirre Lehendakaria Zenter ikerketa politiko eta sozialerako zentroak 10 urte bete ditu eta hori ospatzeko zenbait ekitaldi eta mahai inguru antolatu ditu. Beste gai askoren artean garapen jasangarrirako euskal ereduaz mintzatu ziren atzo Juan Jose Ibarretxe Eusko Jaurlaritzako lehendakari ohia, Deustuko Unibertsitateko irakasle Xabier Barandiaran, Euskal Herriko Unibertsitateko Jule Goikoetxea eta Aritz Otxandiano Fagor taldeko iraunkortasun arduraduna. Gaiaren konplexutasuna nabarmendu zuten denek eta diagnostikoaren zertzela da askotan bat etorri ziren arren, nork bere ikuspegitik egin zuen gogo eta auziaren inguruan. Gaizlatuta berriz Barabako albistei heltzeko Gasteiza joko dugu orain, bertan baita Nerea Garzia lankidea. Kaixo Nerea. Eguerdion. Eguerdion, tira, hasteko de Miguel auziari helduko diogu, izan ere zigortuak apirilaren amaierara arte ez dira espetxean sartuko. Arabako lurralde auzitegiak Espainiako auzitegi gorenaren epaia jaso ondoren iragarri zuen 10 eguneko epea zutela espetxean sartzeko, hau da martxoaren 31 artekoa. Hala ere atzo beste jakinarazpen bat jaso zuten zigortuek, zein egoeratan da auzian Nerea? Hori da, bai, duela 2 aste Espainiako auzitegi gorenaren epaia jaso zuen Arabako auzitegiak. Horrekin, de Miguel auziko zigortuek 10 egun balioduneko epea zuten kartzelan sartzekon. De Miguelek eta Telleriak indultu partziala eskatu izan arren, prozesua, espetxeratzeko prozesua ez zen gelditu, baina beste arazo bat agertu da. Zigortuek jakinarazpen ofiziala martxoaren 29 jaso dute, orduan orain martxoaren 30ean 10 eguneko balioduneko epea hasiko da eta aste santua erdian dagoenez, apirilaren amaierara arte ez dira kartzelan sartuko.
Martxoaren 16an Arabako Lurralde Auzitegiak Espainiako Auzitegi Gorenaren epaia jaso zuen. Horrekin zigortuak espetxeratzeko prozesua hasi zen. Aurreikuspenen arabera 10 egun balioduneko epea zuten kartzelan sartzeko. Hala ere, epaitegietako langileen grebak eragina izan du prozesuan, eta zigortuek martxoaren 29an jaso dute jakinarazpen ofiziala. Trama 2009an ezagutarazi zen, Ainhoa Alberdi abokatuak salaketa jarri zuen. Alberdik ziurtatu zuenez, 100.000 euro eskaini zizkioten legez kanpo kontratu bat eskuratzearen alde. Garai hartan Alfredo de Miguel foru diputatua zen. Ikerketak aurrera egin ahala tamaina handiko ustelkeria trama saldu zen horien atzetik. 10 urteko prozesuaren ondoren eta 2018an egindako epaiketaren ondoren 2019ko abenduan Arabako probintzia auzitegiaren epaia iritsi zen. Eta aurten Espainiako Auzitegi Gorenak baieztatu ditu. 4 zigortu nagusiei eroskeria, diru zuritzea eta prebarikazioa egotzi zaie. Bestalde, De Miguelek eta Telleriak indultu partziala eskatu dute espetxea saiesteko, baina horrek ez du kartzelan sartzeko prozesua geldiarazten. Gauzak horrela, martxoaren 30etik 10 egun balioduneko epea dute espetxeratzeko. Hau da, aste santua erdian dagoenez, apirilaren amaierara arte ez dira kartzelan sartuko. Bestaldetik nire azpigiturei helduta abiadura handiko trenak neolito garaiko herriska baten milaka urteko hondakinak lurperatuko ditu berriro, baita Astorga eta Bordele lotzen zituen galtzada erromatarraren zati bat. Trenbideko lanen ondorioz aurkitutako aurkikuntzak asteburu honetan erakutsiko dituzte jundizen, gainera zer gehiago dakigun nerea? Bai, Kark arkeologia taldeak 2 aurkikuntza egin ditu, Astorga eta Bordele lotzen zituen erromatar galtzada eta neolitoko herriska bat. HTaren obretako induzketa lanetan aurkitu ditu eta asteburu honetan antolatuko dituzten jardunaldien ostean, obrek berriz lurperatuko ditu 2 aurkikuntza hauek. Hori dela eta EH Bilduk Arabako batzar nagusietan informazioa eskatu du. HTaren obretako induzketa lanetan Kark arkeologia taldeak 2 aurkikuntza egin ditu Tresbonde eta Jundiz artean. Alde batetik Araban ezaguna zen erromatar biderik handienetako zati bat aurkitu du. Galtzadak Astorga eta Bordele lotzen zituen bere garaian, eta Arabatik igarotzen zen. Bide hori argitara ateratzea espero zen, baina espero ez zuten beste aurkikuntza bat egin du taldeak. Kontserbazio egoera onak eta aurkitutako konponketa elementu batzuek noiz eraiki zen eta noiz arte izan zen datatzeko aukera eman dute. Bestetik, galtzada zatiarekin batera, Kristo aurretik 3000 urteko herriska bat aurkitu du. Hau da, erromatarrak iritzi baino lehenagokoa, neolito garaikoa. Herritarrek aurkikuntzak ikusteko aukera izateko asteburu honetan ate irekien jardunaldiak antolatuko dituzte, larun batean eta igandean. Ondoren, HTaren obrek 2 aurkikuntza horiek lurperatuko dituzte. Hori dela eta EH Bilduk Arabako batzar nagusietan informazioa eskatu du. Konexioarekin bukatzeko berriz gizartearloko gaiei helduta 2 urteko gela mantentzea lortu duten arren balorazio gazi gozoa egin dute Aretako eskolako gurasoek ez baitute ikastetxearen etorkizunaren inguruko inolako bermerik jaso. Aretako familiek mobilizatzen jarraituko dute eta ostiralean Eusko Legebiltzarrera eramango dute Euskal Eskola Publikoaren aldeko aldarria zein da egoera nerea. Bai, Aretako ikastolako gurasoek eta eskola komunitateak antolatutako mobilizazioei esker 2 urteko gela ezistea lortu dute. Hala ere, familiak ez daude pozik Eusko Jaurlaritzako jarrerarekin. Alde batetik albistea sare sozialetatik jaso zuten eta bestetik ez dituzte ikastolaren etorkizunaren bermerik jaso. Hori dela eta martxoaren 31an Legebiltzarrean mobilizazioa antolatu dute.
Ondo da Nerea, honekin hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, aio. Eta jarraian Arabatik Nafarroara saltu, unibertsitate publikoan euskarak ez du lekurik, gradu bakarra ikasi daiteke euskara hutsean, magisteritza gainerako graduetan apenas du lekurik, esate baterako duela 4 urte ezarri zituzten medikuntza eta psikologia gradu berriak erdara hutsean dira. Gauzak horrela Iruñako lantaldean upen izan da ikaslei egoeraz galdezka Leire Martinez. Nafarroko unibertsitate publikoan soilik grado bat ikas daiteke euskeraz, magisteritza. Errate baterako, osasun arloan ikasleen 50% baino gehiago euskalduna bada ere, ez dago euskeraz ikasteko aukerarik. Medikuntzan adibidez ez dago ikasgairik euskeraz, psikologian ere ez dago ikasgairik euskeraz. Soilik erizaintzan lehendabiziko mailan 5 ikasgai daude euskeraz ikasi ahal izateko. Unibertsitatera heldu gara ikasleen iritzia jakiteko asmoz. Eta hizkuntzaren bueltakoak ala kultura arlora egingo dugu orain salton, etxeko kontuei heldutan, osteguna izaki zita berezia dugulako gaur pantaien aurrean, gauez, musika zuzenean saioa ikusteko, hain justu Koldo Otamendi aurkezla dugu kameraren beste aldean, kaixo Koldo? Kaixo, egunon. Eguerdion bai, tira, hasteko konta iguzu zerekin topatuko garen gaurko saioan? Bueno, gaurko musika zuzenean telebistan saioan 16 taldea ezagutuko dugu. Talde mitiko bat da, 80. hamarkadan egin zuen bere bidea nagusiki, baino gerora itzulera batzuk izan ditu eta horietako bat aurten izan da eta disko berrirekin. Musika zuzenean telebista saioan beti disko berriak ditugu aitzaki eta kasu honetan 16ek disko berria atera duenez, gurera ekarriko dugu. 80. hamarraldean ez aritu zen taldea nagusiki, zer nolako ibilbidea egin du gaur arte? Bueno, 80. hamarkada oso hamarkada aztolatua izan zen, ez? Beti aipatzen da 80. hamarkada rock radikal baskoa eta guzti horren influentziak handiak izan ziren eta oso mugimendu potente izan zen, baina nik uste 80. hamarkadan ere sekulako taldeak izan ziren eta gerora izen handi izan duten bandak ere hamarkada horretan zehar aritu ziren jotzen, ez? Eta bioteko bat izan zen 16. Musikalki oso erritmo raroak egiten zituzten garai horretarako, 80. hamarkadako rock alternatiboa zuten erudu, Pixies, Sonic Youth, estatu batuetako talde alternatibo zaratatxu horiek, eta beraiek, Bizkaitik, mehatzaldetik, horrelako musika ordenetan etorri ziren, ez? Erritmo zaratatxuak, distortzio asko, pedalerak, zaratak, eta bidean, iraupen luzeko bi disko eta disko txiki bat kaleratu zuten, 4-5 urteko musika bidean, oso esprimitua intzuten bere musika bidea. Gainera saioan, azken diskoa zarituko zarete bereziki, zarata aipatu duzu, hori da oraingoan ere, nabarmentzeko estilo aldetik? Eraxe da, 16 taldea baitu koordenada zehatz batzuk, esan bezala 80. hamarkadako rock alternatiboan kokatzen da taldea, eta horren barnean kokatzen da base ritmiko oso potente bat, indartsu bat, trinkoa, eta gero batez ere gitarretan dago talderen indarra, ez? Kasu honetan, disko berri honetan, 3 gitarra daude taldean, eta hori asko nabaritzen da, ez? Taldeko sortzaile izan ziren Bilbao anaiak mantentzen dira taldean, Topo eta Gontzal, eta beraiekin batera, Carlos Osinaga gitarran, Gorka Molero beste gitarran, eta Mikel bajuan topatzen dira gaur egungo formazioan. Eta esan bezala oso formazio potentea da, gitarrak oso indartsuak dira taldean, eta disko berrian mantentzen da 16 zena 80. hamarkadan barkau, eta gaur egungo tendentzi berriak ere nabari da diskoan, ez? Talde ez da atzera begira bizi, sustraiak, erroak hor daude ondo finkatuta, baina disko berri honetan badira gauz berriak ere interesgarriak asko. Ikusi dugu orain justu iruditan nola kafe antzokian batuzaren eurekin, 16 aurki ikusteko aukera izango dugu inguruan? Bai, kafe antzokian egin genuen hitzordua taldearekin, bertan eskaini behar zuten kontzertua, atxaldean joan ginen, soinu probetan egon ginen, beraiekin bildu ginen, beraien adierazpenak jaso genituen, bai garaian bizitakoak eta bai egun taldearen egoera ezagutzeko, eta ero kontzertuen egon ginen gozatzen, egia esan.
Kontzertu bakan batzuk eskainiko dituzte, taldea ez da itzuliola bira handi bat egiteko, baina epe laburrean egongo dira Hondarribiko Siloziben eta beste hainbat kontzertu baituzte hitzartuak. Lehenengo kontzertua Tolosan eskaini zuten, Bilboko Kafe Antzokian, eta esan bezala, badakite orain bote prontoan Mendaron joko dutela, Bilboko Kafe Antzokian eta uste Gasteizen ere. Hala ere, Bonbereneako atari digitalean, taldearen Instagramean ere topatu halko dituzue kontzertu guztiak. Ondo da, Koldo, informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa, jarraituko dugu gaurko saioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Hoxe da, gaur gabeko 10:00, hemen, Amerika Telebistan. Hori da. Eta honekin iritsi da gurean gaur magazineko lehen atalaren bukaera. Eguneko elkarrizketa naguseri bide emateko gaurkoan Ane Alaba Ernai Gazta Antolakundeko bozeramaile izango da gurean, beraz ez daitezte urruti joan, laster baikara bueltan. Litografia estanpatzeko, paper gainean estanpatzeko teknika bat da, baditu 2 mende pasata teknika honek, eta gaur egun inprentan, inprimategietan erabiltzen den metodologia handik dator. Baina guk erabiltzen dugun metodoa edo metodologia da litografia artistikoa. Gure lana egiten dugu artearekin lotuta. Hau da, egiten dugu edizio artistikoak. Bakan, ez dakit oroitzapenik zaharrenetako bat, margotzea pilot gustatzen zitzaidala dela. Eta beti aukera nuen bakoitzean hartzen nuen beti artistikoko modalitateak eta horrelako gauzak. Eta batez ere, hori, beti tatuaren munduarekin igual erlazio gehiago daukana, underground kultura horrekin zerikusia daukan, o tribu urbana edo horrelakoekin, erlazio gehiago izan betelako. Maiterdiak iritsi direla, heldu da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Ane Alaba, Ernai Gazta Antolakundeko bozeramailea, ondo etorri. Mi esker. Eta tira, bai ala bai gazte topagunea, zarituko gara gaurkoan izan ere gainean dago, praktikamente, eta, dagoeneko dena prest izango duzuen olako gogo eta, osasunarekin heltzen diozue aurtengoari. Egia esan aurtengoa berezia izatea espero dugu eta gu ala lantzen ari gara eta mimo asko egindako topagunea izango da azken finean 10. urte hurreneko topagunea izango da aurtengoa, martxoaren 2an 10 urte bete zituen Gazte Antolakundeak eta beraz hori gogoan egin dugu topagune guzti honen prestaketa. Elorrion izango da, apirilaren 6tik 9 Konta iguzu, zer den bertan irudikatu gura duzuena? Leloan bertan esaten dugu, bizitzeko modu bat irudikatu nahi dugu, balore jakin batzuen baitakoa, herri feminista bat nahi dugu, independentista, sozialista, euskalduna, ekologista, eta beraz Elorrion pasako ditugun egun horiek,
horrelako herri batean bilakatu nahi ditugu nolabait, ez? Gazteon herria, gazteon indarrez eta gogoz eta auzolanez sortzen dugun zeozer, gazte boterearen erakusleio eta azken finean gure lanak fruituak ematen duenaren adierazle gorena izan daitekela espero dugu. Bizitzeko modu bat esan berri duzu, horixe da aurtengo topagunearen leloa. Zein da ba, ez, zehazki Ernaik zabaldu gura duen bizitzeko modu hori? Bueno, aipatu ditut baloreak alde batetik, baina batez ere antolakuntza eta borrokari heltzeko bizitzeko modua, ez? Kolektiboan lan eginez eta kolektiboki harremanduz egonez eta individualismoari uko eginez egingo dugulako aurre gaur-gaurkoz daukagun testu inguruari, baina orokorrean Euskal Herriaren eraikuntza prozesuan ezinbestekoa delako indarrak batzea eta elkarrekin egitea. Bai, ez gainera azken aldian krisi anizko hitzez, gabiltza hitz egiten han eta hemen, testuingurua ez da bat ere xamurra nolabait laburbildu alba da, bizitzeko modu hori ez, gaurrengo testuinguruan nola implantatu daiteke edo nola heldu altzai horri? Bueno, argi dago garaiak ez direla bat ere erreza. Krisi anizkoitza aipatu duzuzuk eta gazteon egoerari egokituta belaunaldi krisiaz ere hitz egin dezakegu. Azken finean, krisi anizkoitz honek dituen ezaugarri orokorrak gazteoi modu berezi batean kolpatzen gaitu eta gainera honek espektatiba batzuen, eraikiak diren espektatiben erorerarekin ere osasun mentalean, hezkuntza prozesuan, gure sozializazio prozesuan eta hazkunde personalean ere kriston eragina izaten ari dute. Espektatibarik gabe eta etorkizuna irudikatzeko ezintasunean gabiltza honek dakarren guztiarekin, ez? Nolabait aldaketak eragiteko ezintasun sentsazio bat zabaldu nahi dute eta guk horren aurrean bizitzeko modu honen bitartez, antolakuntzan eta borrokaren bitartez honi aurre egiteko eta gainera helduleku izan daitela militantzia bera saiatuko gara edo hori da pixka bat guk transmititu nahi duguna eta egin duguna dinamika osoan zehar. Guretzako garrantzitsua delako ere azpimarratzea orain badugula aukera aldatzeko, etorkizuna ez dagoela idatzia eta gure ekintzek baldintzatu dezaketela, ez? Gainera, aipatzen zailtzan honi erreparatzeko eta, aipatu dituzun hildo hau ez aritzeko eskaintza oparoa badakar gazte topaguneak berak, hor badira mai inguruak, arlo politikotik, politikarekin lotura handiagoa duten hainbat ekimen eta mai inguru eta barrak, gero bada hor aisialdi eskaintza zabalaren. Hasierako parte horri begira, hitzaldiei begira, zer da bilatu gura izan duzuena modu orokorrean, edo alagian bada azpimarratuko zenuken, datarik edo... Egia da eskaintza oso zabala dela. Totalean, okerrez banago, soilik hitzaldietan 40 bat hitzaldi eta beraz 40 gora islari izango ditugu Elorrion. Bai saiatu garela logika baten baitan eraikitzen guzti hau, alde batetik uste genuen Euskal Herrian edo Euskal Gizartean pilpilean dauden hainbat eztabaidei heltzeko momentua izan behar zela, eta eztabaidei heldu ez posizio edo mezu zehatz bat transmititzeko baizik eta hausnarketa bera bultzatzeko. Horretarako adibidez polizia eredua hitz egingo dugu, Euskal Herriak edo behar duen hezkuntza ereduaz ere hitz egingo dugu Nora Salbotxekin, horretaz aparte krisi klimatikoari eta energiaren krisiari hain pilpilean izan dugula azken hilabete honetan erantzuteko Euskal Herritik zeintzuk diren proposamenak edo zeintzuk izan daitezken bideak hitz egiteko jauziko kideak, baina baita Mikel Otero eta Iker Izagirre izango ditugu gurean. Horretaz aparte, pilpilean zauden gai horiei, pixka bat gure mugimenduan edo Euskal Herriko eraikuntza prozesu horretan transbertsalak diren hainbat gai egotea ere ezinbestekoa zen, eta nola ez, feminismoa den aldatzeko duen gaitasun horretatik izango ditugu Kizkitza Gilde San Vicente, Oiana Etxebarrieta, Maili Isasi eta Naia Torrealdai, eta gurean ere garrantzitsua den maila inguru zentrala eta belaunaldi moduan hitz egingo dugun momentuaz eta belaunaldia. Zeinetan ere gazte militante ezberdinak izango ditugun
testu ingurua hitz egiten, baina testu inguruari aurre egiteko estrategia ezberdinak mahai gaineratzen. Eta hor besteak beste ez, egitarau horren barruan bada ekitaldi politikoa ez, zita garrantzitsua bai izaten dena topagune eta martxetan, aurtengo honetan zein premisa edo mezu zabaltzeko erabiliko da ez, zer izan behar du hor zentralitatea? Azkenean guretzako horrelako momentuak, ekitaldi zentralak eta aurten bi ekitaldi izango ditugu, alde batetik bat gehiago 10 urte urrenekoa izango da eta 10 urte hauek gogoratzeko ospatzeko momentua izango da, eta gero ekitaldi zentrala Ernairentzat bereziki garrantzitsua da, azken finean euskal gazteriari, baina euskal gizarteari ere hitz egiteko momentu bezala momentua izaten delako, ez? Eta bertan transmititu nahi ditugun erronkak, helburu eta azkenean bide horria bera zabaltzeko momentua da. Aurtengoan nola ez bizitzeko modu bat gara horren apologia egingo dugu, antolakuntzan eta borrokan dabiltzan gazteriarena. Horretaz aparte, Ernaik pasaren urtetik ez, kongresu amaieran itxitako erronkak edo bide horriaz ere arituko gara, testu inguruaren irakurketa ere hitz egingo dugu, baina aurrez aurre eta parean ditugu hainbat erronka ere aipatuko ditugu, ala nola mugimendu feministak bota zuen hor dago hori greba feminista orokor baterantzkoa, eta hori ere presente izango dugu, hauteskundeak, fasismoaren gorakada, eta gizartean badauden beste hainbat gai presente egongo dira ere. Bai, ez izan ere hor Ernairen jardunean, eta azken 10 urteetan azpimarratzekorik bada, ez, hor importantzia handi hartzen du emandako urrats feministak berak, ez, eta bakit horrekin ere, edo behintzat premisa hoiei helduta ere ez, gazte topagunea, badela lan guzti horren isla, ez, zentzu horretan zer nolako lanak dituzue eskuartean? Feminismo antolakundearen jardunean transbertsala egiteko apustua egin genuen, ez? Orain dela 10 urte, eta barne prozesuen bitartez, baina baita kanpora begirako jardunean presente egotea saiatu gara. Guretzat feminismotik eraikia dago bera topagunea, bai egitarauari dagokionez, bai aisialdi eskaintza oholtzan ere nor igotzen denez, ze ordutan eta ze presentziarekin ere oso garrantzitsua eta arreta bereziaz egiten dugu, lantalde guztiek daukate oso presente ez, eta hortik dago eraikia. Eskaintza bera da feminista, horretaz aparte, horrelako festivaletan edo ekimenetan garrantzitsua den ere prebentziorako neurri hainbat ditugu aktibatuta, eta nola ez, proiektu politikoaren baitan feminismoan daukan garrantzia azpimarratzen jarraituko dugu, hitzaldi, pankarta, oihu eta ekitaldi bakoitzean. Ez, baina hor, lehen tarteka aipatuzu bai Ernairen azken kongresua bera, eta ekitaldietan ere ez, erronkez arituko zaretela. Ernairen filosofiaz ez aritu zara galdera guztietan, pistak ematen, baina erronka konkretuei begira ez, aurrera begira ere zer azpimarratuko zenuke? Komentatu dugu pixka bat, ez? Testu inguru nahasi eta zail baten aurrean kokatzen garela eta antolakuntza eta borroka badirela guretzako ezinbestekoak aurre egiteko, eta bide horretatik azken kongresuan osatu genuen gure gazte frontearen teoria. Pixka bat abstraktoa badirudi ere, sinpleki azalduta bada gazte ezberdinak, ertz ezberdinetan antolatuta dabiltzanak, bere espazioa aurkitzea zerbait handiago baten parte, ez? Gazte mugimendu zabal baten parte, eta bakoitza bere ertzetatik lanean sistemari arrakalak sortzea bada fronte honen eginkizuna, ez? Eta gure zoru komuna izanik burujabetza eta eraldaketa soziala. Hau da, bi horietan dabiltzan gazte oro gure gazte ororekin lanean ibili, horretarako eskaintza ezberdinak egin, momentu batzuetan elkargune handiak izan daitezkenak, baina herrietan ere elkarrekin konfluentzia saritzea, eta azkenean gazte ezberdinak batzea, espazio ezberdinetan, indarrak batuz, bestela ez dugulako egiterik gaur gaurkoz daukagun testu inguruari.
Eta berriz ere egitarauari heldutan, aipatu ditugu parte batzu, baina hor bada ere aisialdi eskaintza zabala, ez? Aurtengo honetan zer garrantzia eman diozue edo zer bilatu gura izan duzue aurkeztu duzuen egitarau horrekin? Azpimarratuko nuke batez ere eguneko egitarauari eman diogun garrantzia, ez? Azkenean kontsumo ereduak soilik gaueko aisialdiari lotuta eskaintzen dira azken aldian eta festa giroan egiten dira gehiengoa eta gazte topagunean nola den eraiki nahi dugun herri horren isla eguneko egitarauari, zabala, gozatzekoa, lasai egotekoa, eroso sentitzekoa den horretan jarri izan dugu azpimarra. Eskaintza nahiko anitza da eta izango dugu tailerrak gure egunerokotasunean praktikoak izan daitezkenak, baina izango ditugu ikuskizun ezberdinak, showak, farre egiteko, ikasteko eta elkarrekin ezagutzeko aukera ematen duten ezberdinak izango ditugu. Baina hor ziten artean, azken egunean justu ez, eta berri egunarekin koizitzen du, urtero bezala, eta Ernaik beti egoeraren arabera, erantzun izan dio egun horri, ezker independentismoaren zatez, data garrantzitsua eraberean, aurten honetan nola erreparatuko diozua berri egunari? Elorrio uste baino Iruñetik gertuago dago eta beraz autobusak jarriko ditugu Iruñeko mobilizazioan parte hartu ahal izateko eta bertan dagoen egitarau zabalean ere parte hartuko dugu mobilizazio, bai arratsalde partera antolatu den eskaintza anitzera. Azkenean guretzako aberri eguna garrantzi berezia hartzen du, baina horrelako testu inguruetan inoiz baino gehiago, herri bezala gure izaera, gure nahiak aldarrikatzeko momentua ere badelako eta beraz nola ez mobilizazioan parte hartzea ezinbestekoatzat jotzen genuen. Eta orain hartan aipatutako guztiaren kokaleku Elorrio aukeratu duzu, aipatu zu lehentxago ere nola Ernaik orain gutxi 10 urte bete dituen, ez? Efemeridetik asko dauka aurtengo ekimenak, konta guzu gehiago kokalekuaz bertaz? Behar genuen berezia izatea ere kokalekoa, ez? Lehen aipatu dut guztia mimos bereziz egitean saiatu garela. Eta bageneukan nolabait orain dela 21 urte ospatutako topagune horren erreferentzia nolabait, bazegoen ere herri horren gogoak eta prestutasun osoa bertan egiteko, eta aukera paregabea iruditu zitzaigun bide horretatik. De hecho, hasierako planoak, orain dela 21 urte horietakoak probestuz horretatik hasi ginen inkluso diseinatzen, bertan antolakuntzan egondako kideak ere lagundu gaituzte pila bat bidean, eta azkenean beti bilatzen dugu herrialde ezberdinetatik pasatzea horrelako ekimenak, aurten Bizkaian, Elorrion, eta norabide horretan egin genuen apustua. 20 urte aipatu dituzu, Ernaik 10 ditu, ze irakaspen utzi du ibilbide honek? 10 urte esango nuke askorako eman dutela, baina aldi berean oso laburra dela antolakunde politiko baten ibilbidean. 10 urte zer dira hainbeste urteko herri borroka batean. Baina aldi berean gauza asko eta horietatik irakaspen nahikotxo atera izan ditugula esan dezakegu. Alde batetik, uste dugu kriston apustua eta azierto bat izan zela gazte antolakundearen sorrera, azkenean ziklo politiko berri bati erantzungo zion gazte antolakundea behar genuen, gazte mugimenduan askatasun osoz lan egiteko eta intziditzeko aukerak ematen zituenak, azken finean ilegalizazio garaietatik eta zetorren gazte antolakundeak, eta horri buelta emateko beharra bazegoen, gure herriak eraldatzen jarraitu ahal izateko, mugimendu bezala azten jarraitzeko, eta hori izan zen Ernai, berritasuna, haize berria, freskotasuna, egiteko eta pentsatzeko modu berriak, eta ibilbide oso bat izan da, 10 urte hauetakoak, eta orain da momentua esan dezakeguna,
nolabait ernai prestatu bat daukaguna, ez? Azken finean sorrera prozesu horian, 2013an sortu bazen ere, ez, lehenengo 2 urteak sortze eta garatze prozesu horretan izan zen, bigarren kongresua ere abian ezker abertzaleko prozesuarekin kointziditu eta, gehiago egokitzapen bat izan zen, eta 3. kongresuan ja antolakunde bezala forma eman eta gaur egungo testu inguruari oso lotuta egon den kongresua izanik, aurrera begirako lerroak oso ongi markatu ditugula esan genezake, ez? Eta irakaspenak izan dira asko, baina ongi eginetako horietatik ikasi eta oztopoak gaindituz egin dugu aurrera. Mantentzen dugu hasierako feminismoaren aldeko apustua, baina nola 10 urte egin genuen feminismoaren aldeko apustua gure proiektu politikoaren eraberritzean, aurtengo kongresuan ere izan genuen presente proiektu politikoa beraren eraberritzea, ez, Borroka Trasmari Biboio eta ekologistaren bidetik, orain hazkunde prozesu horretan, ez, edo lekua egiten ari diren borrokain garrantzitsu eta erreferente izan daitezkenak. Ere izan dugu presente 10 urte hauetako ibilbidean hezkuntzak duen garrantzia eta beraz hezkuntza eremuari erantzuteko estrategia berezituaren beharra eta hor unibertsitateetan egindako apustua eta orain 3. kongresuan berretsitakoa eta askoz gehiago aipatu halko nituzke, baina ez dut ez da gehiagi losatu nahi. Bai, ez da, aipatzen zabiltzan ez, bilbide guzti horren lekuko guztiei egin diezue dei bertaratzeko, ez, transmisiorako ere tresna izan daitekelako topaguna bere horretan, ez, iraganeko bizubita geroaren irudi esaten zuen Elorrioko kantu hark, egia bihurtuko da? Gu espero baietz. De hecho, 10. urte urreneko egun berezi bat prestatu dugu, ostiralean 10 urte horiek gogoratzeko eguna izango dugu, mahai inguru zentrala izango dugu, gazte bazkari erraldoi bat ere, horren ostean eskaintza anitza eta nola ez 10 urte hauetako ekitaldia egingo duguna pixka bat errepasoa, zuk aipatutako horretatik tiraka irakaspen eta sorpresatxo bat edo beste ere izango ditugu bertan, esoi ikusle gisa, parte hartzen ere izango ditugu antolakundetik pasa diren kide ezberdinak, azkenean uste dugulako ere 10. urte urren hau gogoratzeko, omentzeko eta ospatzekoa ere izan behar zuela, ez? Eta hori ostiralean izango dugu. 10 gerraldia ere egin genuen orain dela ez denbora asko eta bertan harrera ona izan bazuen, espero topagunean bertan ja gozatzeko eta eskaintza askoz ere zabalagoarekin, ikaragarria izango dela. Eta aipatu dugu hor darteka Elorriko garai hartako kantua eta urtero bezala, urtengo topagunak ere badu bere abestia orainari egin diozu referentzia oraingo honetan, zergaitik edo konta guztu gehiago kantuaren inguruan? Alde batetik, topagune hau izan behar zuelako 10 urteko ibilbide horren kontakizun, presentzia eta ospakizunetik, baina oso garrantzitsua iruditzen zaigu eta ikasturte osoko dinamika osoan zehar kokatzen ere ahalegindu gara, orainari erantzutearen beharra, ez? Orain daukagulako aukera dena aldatzeko izan zen ikasturte hasieran abiarazitako kanpaina, bide horretatik eskualde herri eta auzoka abiarazi genituen dinamika ezberdinak gure herriak eraldatzeko, orainean gabiltzalako idazten gure etorkizuna, ez? Eta abestia ere horri egiten dio erreferentzia. Hainbat eztabaida, hainbat galdera orain planteatu erantzun etorkizun edo nahi dugun etorkizun hori eraikitzen hasi ahal izateko. Horrek dauka garrantzia ere nolabait. Eta, ez da, aipatu ditugu udaberriko ekimenaren hainbat ertz, badira askoz gehiago eta hortartean bada nabarmentzekoa lan voluntario eta militantea bera, ez? Izan ere alako ekimen handia baita, ez da erreza edo behintzat ez da edonolako kontu aurrera ateratzeko. Bai, gazte boterearen erakusleio aipatzen nuen hasieran, eta egia da topagunea zerbait baldin badu, bada auzolana, txanda, lantaldeak eta lan militantearen bidez eraikitako herria, ez?
100 pertsonatik gora daramagu lanean ikasturte hasieratik bakoitza bere lantaldean, bakoitza bere zereginean, baina argi dago egunetan bertan txandaek askoz ere presentzia handiagoa hartuko ditugula, ez dakit eta ez dut ez da pentsatu nahi zenbat txanda izango ditugu, baina egia da hori ere badela gazte antolakundearen izaera edo nortasuna markatzen duen zeozer, ez? Antolakuntza, borroka, jaia, ikasketa, hausnarketa eta gozatzeko momentua guztia uztartu, ez? Eta guzti horretatik esperientzia bat bilakatzea topagunea bera, ez? Eta, bueno, hemendik animatzea jendea txandak egiteari, baina batez ere eskertzea, benetan kriston lana dabiltzatelako aurretik egiten bai herrietan, bai topaguneko antolakuntza guztian, eta horren emaitza izango da azkenean elorrion ikusiko duguna. Bai, ez izan ere jende pila bat, esan duzu agian zenbatu ezin ere badela, eta hori bada azken finean erakusle ez badela gazteria indartsu bat, kapaza badena ez, norabide berdinean eta gauza berdinagatik lan egiteko. Bai, topagunea azkenean badelako hori ez, gazte independentiston elkargunea. Topaleku eta gozatzeko momentua. Eta hori bada izan da urte luzez, izaten jarraituko du momentuz behintzat, eta hurrengo 6-tik 9, apirilaren 6-tik 9 ikusi halko dugu, eta gazteok antolatuta edozer dugula posible erakutsiko dugu berriz ere. Bai, ez, izan ere gaurko egunekin justu, astebete eskas falta da, hitzordu handi horretarako, okerrez banabil sarrerak badaude salgai oraindik ere, ez dakit beste mezturik zabaltzerik zabaldu nahiko zenukeen, ekitaldi honi begira. Bueno, zalantzan oraindik dauden horiei, esatea berdin duela ze eguraldi egiten duen, gozatzeko aukera egongo dela, aterpeak ditugu ezkezkatu, eta sarrerak ohiko tokietan badaudela salgai, baina baita webgunean eta Ernairen sare sozialetan badagoela informazio guztia, eta gehiago beharko balitz eskuragarri jartzeko prestutasun osoa baduela antolakuntzak. Oso ondo, Ane, arrakastatxoa suertatu daia aurtengo gazte topagunea ere, esker mila gurekin tarte hau konpartitzearen. Zuei gonbidatzea gatik. Eta orain jarraian solasaldiarekin bueltatuko gara. Norena da idazten dugun historia, zeini erauzi gura, zaio memoria, diren gauzen erroak bilatzen ditugu, ez direnak sortzea baitugu helburu. Marraztuko ditugu galera, erantzuna bekintzak berak nor dabil zaintzen, nor lanean, nor dabil lantzen, sukaldean plazan. Ertzetan guztiontzak etxeak eraikitzeari ekin. Herri baten barruan da hizkuntza bat eken.
Erantzuna dekintzak berak nor da bilzaintzen, nor lanean, nor da bilantzan. Hormedan, marraztuko ditugu galera. Erantzuna dekintzak berak nor da bilzaintzen, nor lanean, nor da bilantzan. Sukaldean plazan. Kaixo lagunok, zen moduz, hemen Aimarra Ejita Gatibutik eta gure bideoklip berria EH Distopikala aurkeztean aturkizue. Bizi musika saioan ikusi dezakezue 11 telebistan. Aupa zuek. Garraganda, palmera kontxa erdizen. Labeldun marihuani araban, iratinko alak eukaliptoetan, abenduko zubiberoan, feria de abril, Durango. Koñatiko plazan, Maria Gora, Maria Bera, Espainiako basamortuen, erean dauz gameluek, Dabedo, Larbedo, puntzera dun resortak urdaibaien, distopikal, Euskal Herri tropikal, ongi etorri paradisura, distopikal, Euskal Herri tropikal, merengue eta salsa gorputzaren zat. Ongi etorri paradisura, merengue eta salsa gorputzaren zat. Gabon, ongi etorri, 2060ko abenduak 20 ditu gaur. Kantauri isurialdean 33 graduan dago ura, eta Gabonen atarian jendez Tira, ordu bata iritsi dela, heldu zaigu solasaldiari heltzeko unea, tortarako hemen ditut gaur nirekin Albo Banata, Miguel Aizpuru eta Zurine Rodríguez, ondo etorri. Eta hasiko gara, de Miguel auzia zitzeiten, ez? Horretarako badaukagu bideo bat, beraz ikusiko dugu, kokatzeko eta helduko diogu solasaldiari. Martxoaren 16an Arabako lurralde auzitegiak Espainiako auzitegi gorenaren epaia jaso zuen. Horrekin zigortuak espetxeratzeko prozesua hasi zen. Aurreikuspenen arabera 10 egun balioduneko epea zuten kartzelan sartzeko. Hala ere, epaitegietako langileen grebak eragina izan du prozesuan, eta zigortuek martxoaren 29an jaso dute jakinarazpen ofiziala. Trama 2009an ezagutarazi zen, Ainhoa Alberdi abokatuak salaketa jarri zuen. Alberdik ziurtatu zuenez, 100.000 euro eskaini zizkioten legez kanpo kontratu bat eskuratzearen alde.
Garai hartan Alfredo de Miguel foru diputatua zen. Ikerketak aurrera egin ahala tamaina handiko ustelkeria trama saldu zen horien atzetik. 10 urteko prozesuaren ondoren eta 2018an egindako epaiketaren ondoren 2019ko abenduan Arabako probintzia auzitegiaren epaia iritsi zen. Eta aurten Espainiako auzitegi gorenak baieztatu ditu. 4 zigortu nagusiei eroskeria, diru zuritzea eta prebarikazioa egotzi zaie. Bestalde, De Miguelek eta Telleriak indultu partziala eskatu dute espetxea saiesteko, baina horrek ez du kartzelan sartzeko prozesua geldiarazten. Gauzak horrela, martxoaren 30etik 10 egun balioduneko epea dute espetxeratzeko. Hau da, aste santua erdian dagoenez, apirilaren amaierara arte ez dira kartzelan sartuko. Tira ez, hasierako mezu horretan bazirudien ostegun honetan ez dela ez, epeak hartzea saltzeko, oin iritsi dira mezu ofizialak edo, eta badirudi, estasantutik bueltan agian iritsiko dela argazki hori? Bai, bideoan ondo azaldu den moduan, badirudi, apirilaren amaieran segurazki izango dela, espetxeratzeko ordua, zen eta azken errekurtso hau falta delako, baina, badirudi, hilabete bat barru, egongo direla kartxelan, baina, klaro, justo, pizka bat data komplikatuetan, zen eta hauteskunde kanpainaren atarian, ikusiko dugu horrek azenolako, influentzia daukan, ez dakitea jotarako izan aldan ala ez arazo bat, ze, eukidu Eusko Jaurlaritzak arazoa ez, azken asteetan hilabetan, eta jakin izan zen, hori, De Migueleko oraindik ere, Jaurlaritzaren enpresa publiko batean lan egiten zuela, eta, Jaurlaritzak zioen, hori, ezin zuela kaleratu, hori, azkeneko autoa iritsi arte, hau ja gertatu egin da, baina egia da, arazoak izan dituela, Eusko Jaurlaritzak, eta, egia da, De Miguel eta Telleriaren espetxeratzea, irudi komplikatu izan aldala jotarako, kanpainaren atarian, ez da, bestalde, hemen ikusten dugu zenolako atxerapenak eta zenolako ritma daukan justiziak, ez da, zen, eta prozesu guzti hau oraindik ez da bukatu, baina eske hamarkada bat baino gehiago iraun egin du, ez da, eta, pentsatzeko emoten du bebai, ez, eta gero bebai oraindik ere indultoaren, eskakizun hau, ez da, badirudi eskatuko dutela, nik esango nuke berez, printzipioz ez duela inolako biderik, ez, baina ikusiko dugu. Momentuz argi dagoena da, kartzelan sartuko direla, eta, danak edion arabera, izango da horrengo hilabetean. Baina hauteskundeak aipatu dituzu ez, datetan kokatuta, zer ikusia izan dezaketelako edo ez, hor ikusi dugu inoiz ere AJ esaten ez, ez zegoela inolako presiorik egiten, inolako erakundeetan, hau gertatu ez dadin. Hori da esan behar dutena, ez? Egia da, kartzelan sartuko direla, edo hori direla kanpaina erdian, eta, hemen dagoena da, ikusiko dugun irudia, edo ez dugun ikusiko, ez? Gerta daiteke, ez? Irudi hori esatea zabaia eta eurek zabaian sartzen, edo sartu daitezke, gauean, eta orduan kamarak ez egotea, eta orduan irudi hori ez izatea. Ez nik uste dut irudia esatekotan, hori bai egin aldie mina gobernuari eta EAJari, gainera Araban delako, eta hausi Arabako ustelkeri kasu bat izan da, eta gaur aste honetan ezagutu izan ditugu, Fokusen inkestak, eta bertan, Araba bada lehia dagoen, batez ere Gasteiz, bada lehia dagoen, nik uste, herri nabarmena, orduan bai inzidentzia aukiezake kanpainan. Gainera, aldi berean kanpaina ez dago bakarrik Den Miguelen kasua mina egiraldiena, baizik eta ere Osakitetzaren grebak. Orduan, jun gaitezke eszenatoki batea, zeinetan bapatean, bi sute gogor, EAJaren kontran egiten duten kanpainan bertan, eta kanpaina hori eragiten duten. Egia da, eta hau nik uste ikertzeko modukoa dela, kapazitatea izaten ari da EAJak, berea ez lira bezalako proiektu bat bezala, edo ustelkeria kasu bat bezala, enmarkatzen, ez? Badirudi De Miguel ez egoela EAJan, eta hemen dakaguna dela ustelkeri kasu ezoiko bat, arraro bat, eta gurekin zerikusia ez duena, eta aitortu behar da, EAJak kapazidade hori izan duela marko komunikatibo hori gauzatzeko, ez? Orduan ere, nik uste hortze oposizioak badaukala ere izugarrizko erronka berriz markoa reaktualizatzeko, ez eta erakusteko, hau dela EAJaren ustelkeri
kasurik larriena, ez? Bai, baina, klaro, egia da, EAJaren argumentarioa dela, sententzian, esaten dela, esala egon alderdiko lukroa, ez da, baizik eta lukro pertsonala burukide batzuen aldetik hori da beraien argumentario. Eta bestalde, lehen esan dudan moduan, hainbeste luzatu dena, ez, kasu hau, nik esango nuke EAJak jada koste hori ordaindu zuela orain dela urte batzuk zen, eta Foru Aldundia galdu zuen, Alderdi Popularrak irabazi zituen urrengo hauteskundeak, ez, okerrez banago 2011 urtean. Eta gero ja, EAJak berreskuratu zuten, orduan kalte hori nik esango nuke jada ez digola, ez dakit, hainbeste botorik kendu. Gartzelan irudia ikusten bada, klaro, eta kanpainan atarian, bai, euki aldu. Eta norekin doan gartzelara, zen, jundaitezke bakarrik edo, ez dakit norbait lagunduko dion, ez dio, osea, irudi hori, zenolako irudia den, klabea izango da, ez? Mina egiteko edo ez? Bai, argi dago, kanpainako elementu garrantzitsu bat izango dela Araban, bai. Ez duzu EAJ bera urduri badela, ez? Posible bihur daiteken irudi argazki horrekin? EAJ urduri dagoela, Osakidetzako greba duelako, ez dakit ez, badituelako ere, emaitz batzuk erakusten dituela, kanpaina ez dela erraza izango ala ere, nik nahiko lasai ikusten diet, markoa oso ondo esarrita dakatelako eta oso sartuta kanpainan, ez? Orduan, nik ez diet biziki urduri ikusten, baina igual ere posea da, ez dakit. Baina, aipatu zu ez nola azkenan prozesua bera oso luzea izan den, eta egia da kalean edo kaleko giroan, jendartean eraginen nabarmenik ez duela. Claro, eske gaur egun baretu egin da, ez nik esango nuke kalean ez dagoela bainolako. Bueno, ni Araban uste badago. Zuk jakin duzu ni baino beto zen eta Gasteizen bizitza, baina. Bere momentuan, hau bai izan zala pepinazo bat, karo, zuk oso ondo esan duzun bezala, 10 urteko prozesua izan da, eta 10 urte hori ere egiten duna da, gauza ostu, baina berriz atera denean sententzia nik bai uste dut de Miguel kasua badela lurraldean dagoen eztabaida bat. Ez dakitze puntura arte jendea bai ulertzen du hau dela EAJaren kontu bat, baina bai ustelkeri kasu larri bat Araban egon dela eta gartzelara sartuko direla, nik horren inguruan bai banabaritzen dut dela gai bat hitz egiten dela ez tabernetetan, ez? Nik usten dut, ez dakit, igual jendeak, bere preokupazio bat dela gehiago Osakidetzaren kontua, ez da? Horrek izan alduela bai, influentzia handiagoa ez kanpaina zen, eta azkenian EAE osoko gai bat da, eta argi dago, jendearen artean, hor preokupazio hori agerian dagoela, ez da? Baina, ikusiko dugu bai, eta Eusko Jaurlaritza adi badabil eta erne badabil akorde bat bilatuko dugu sindikatuekin, deitu dituzten, uste dut gero itxen moduela ni buruz, baina, dituzten bi greba egun horiek, deskonbokatzen saiatzeko, ez da. Laster bueltatuko gara horra, ez, aipatu zuen hola EAJak edo, EAJak berak idatzen duen Jaurlaritzak markoa ondo kokatu duela, hala ere, egia da, naiz eta desbinkulatu gura izan den kasu honetatik, babestu gura izan ditu azken momentura arte ez bereziki lanpostuen asunto horrekin, ez? Jaurlaritzaren jarreraz, zeren eta lanpostuetatik kenduko balituzke hasieratik agian, ez? Ja bai desmarkatuta egongo litzatekela. Bai, hor gertatzen zana da, legalki kaleratzea gorenako autori gabe, igual arazoren bat, egon alzela Eusko Jaurlaritzarako, horrek esaten dute instituzioek, horregatik izan zala, orduan, ez dakit, azkenian kaleratu dituzte, baina egia da, hor, kalteren bat egon dala zen, eta informazioak agertu ziren, eta nahiko eskandalo handia egon zen. Baina, argi dago, argumenta hori legala, hor mai gainean zegoela, ez da izan liteke, ez da. Zen eta, ez dakit nik Eusko Jaurlaritzak interes espezialik okiko zoela jende hori hor mantentzea, ez da. Baina, ez dakit, ikusiko dugu zenolako kaltea oki alduen, baina eskandaloa egon da, bai. Baina, nik uste dut, babesa gehiago eskentzearen momentuan, jartzaren momentuan izan zen, eurek hortxe zeuden norbait jarri zutelako, momentu zehatz batean jakinda zenolako jarrera izan zuten. Egia da, kentze horretan eurek argumentatzen zutela esan prebarikazioan erortzeko aukera zegoela, eta seguramente hala izango da, eta horregatik ez dute egin, baina norbait jarri zuen.
edo norbait momentu batean eman zien postu hori, eta nik uste dut momentu horretan bere jarrera momentu horretan ulertu behar degula babes moduko jarrera bat bexalaxe, alegia alzuten momentuan ez gendu. Ez da, lehenxago ere aritu gara justu gizartean honek izan duen eragin handiago edo apalagoaz, eta eskartatu egiten da indultuak eurak aduzatzearen probabilitatea bere orokortasunan, hala ere sorpresetarako beti ere prest egon behar garen zer nolako panorama utziko luke indultuak benetan aurrera ateratzea eta gauzatzea. Bueno, kartxela sartzen badira eta indultu ematen badiote, segurazki, kalean geldituko lirateke ez da. Baina egia da, kasu honetan nik ez doala ikusten Espainiako gobernuak korrupzio hausi batean kondenatuak izan diren pertsonak pertsonei indultoa emoten, eta eskandalo handia izango litzateke, eta nik esango nuke AJak bebai edo Eusko Jaurlaritzak ez duela nahi horrelako panorama, eta orduan esango nuke ez dugula ikusiko zen, eta ez dago inola ere justifikatuta gainera, indultea mon jende hauei, nik ez dakiz haitxik izan alda, zein izan alda beraien argudioa edo indulto hori eskatzeko, eta argita garbi dago korrupzio trama bat egon zala, hemen ez da, Araban. Bai, eta egia da, hemen ikusten duguna da indultuaren estrategia ez duela, izan dela oso modu individualista batean, bai de Miguelek eta bai besteak hartu dut erabakia abokatu ez aldatzea eta estrategia juridikoz aldatzea. Orduan, pentsa dezakegu ez dakit, salida izan dela, ez dakit nola esan, baina ez dut uste EAJak estrategia hori babesten duenik. Hala ere, nik ere bat nator Miguelekin ez degula ikusiko, baina ere Madrilen gauzak ez daude oso ondo ikusita gobernuan, eta negoziazioan batzutan behar dira interkambio politikoak, eta igual momenturen batean Sánchez behar du zerbait, eta orduan mugimenduren bat ikusi dezakegu, egia da batetik dagoela zer eragiten dio onura EAJari, eta irudialdetik ez da dio bat ere onura egiten horrelako eskandalu bat, baina gero ez lealtadeak daude, fideltasunak dare, eta mila gauza daude, eta ere ez dakigut gehiago dauden, eta orduan eurek erabili dezaketen indultoen kontua beste gauza txukateratzeko edo ez, Barcenasekin horrela ikusi genuen bere garaian, orduan nik ez dut uste, baina ez dut eskartatzen ere ez. Beraz, ikusi beharko dugu, aste santutik bueltan zerekin topatzen garen, ordura arte ziurrenik paratuta egongo baita asuntoa, eta lehen hortarteka aritu zarete hizketan osasun gintzak deitu duen grebaz, apur bat sindikatuek egindako adierazpenekin badukagu bideo bat ikusiko dugu eta helduko diogu. Reforma en primaria es lo prioritaria. Reforma en primaria. Reforma en primaria. Ikusi ditugu orain arte, azken urtetan hainbat eta hainbat protesta, osasun gintza eta osakidetzarekin lotuta, eta oraingo honetan greba dator, eta nahita, lehen aipatu duztuenez, justu testuinguru berezi batan, hauteskunden testuinguruan. Bai, eta nik uste oso inteligentea dela, hauteskunde garai batean horrelako mobilizazio bat deitzea, seguramente patronalak eta gobernuak esango du ez dela momentua, eta oso elektoralista dela, baina noiz eukiko duzu inzidentzia egiteko gaitasuna, hauteskundea
jokoan daudelean, osea, hori argi eta garbi dago, orduan nik uste oso modu inteligentean, taktikoki erabaki dutela sindikatuak hori dela momentua. Gero, gainera, izugarrizko motiboak daude greba egiteko, ez? Baina, noiz den edo noiz izatearen erabakia nik uste dut oso inteligentia dela, eta seguramente justuki data horiek erabaki dutelako hori da eragingo duena negoziazioa abian ipintzea, ez? Igual beste momentu batean edo hauteskundeak eta gero antolatzen badituzu, igual Sagarduik paso egiten du eta ez da esortzen, batean, baina nik uste dut honetan eseri behar dela, ez? Eta gobernuaren helburua izan behar dela greba bertan bera ustea, zen irudia grebarena, greba ez da edo zein lekun, Osakidetzan dago, Osakidetzaren egoera ez die bakarrikan langile iragiten, baizik eta gizarte osoari, orduan marroi badaka gobernua momentuntan mai gainean, eta hori eragin behar du negoziazio kolektibora bideratzea. Gogoratu behar du gainera, atzo sindikatuak argi esan zutela, denbora daramatela negoziazio mahai hori eskatzen, eta negoziazio mahai hori ez da abian ipintzen. Edo ez da ezartzen behintzat gobernua bertan, orduan, arazo baten aurrean, arazo dinot sindikal puro bet bezala badaukagun momentuntan, ez? Bai, ez den hor badiltzate blokeatze hori islatzen, izan ere, eskariai aurre egiteko, mailan biltzen den Jaurlaritzako ordezkariak esaten dio, kompetentzia horrek edo Gotzone Sagarduik berak, berekin hitz egitekoak direla, baina Gotzone ez da asaltzen. Bai, eske egia da, hemen kronifikatuta dagoen, enkistatuta dagoen lan arazo bat dago, aspalditik datorrena, eta egia da, ez dugula ikusi negoziazio horretan, negoziazio mai horrek fruituak emon dituenik, edo eta akordio iraunkor bat, edo horrelako zerbait, eta, greba deialdi honekin sindikatuek gogoarazi gaituzte guztioi, talka hori oraindik ere hor dagoela, eta arazo handi bat dagoela. Hau esan da, oso jokaldi zuhurra eta interesgarria da, sindikatuen eta langileen aldetik. Baina, honekin bebai, nik uste dute, Eusko Jaurlaritzak bebai, adi eta zuhur jokatzeko aukera duela, eta, negoziazio mai hori berreskuratzen badute eta hortik akordioren bat lortzen badute, horretagarako proposamen serio bat egin behar dute, baina, klaro, horrekin, erakutsiko liokete, jendeari konpromesu bat daukatela, ez da, osasun publikoarekin, hauteskundeen atarian gainera. Horregatik, nik espero dut, Gotzone Sagarduik fitxa mugitzea eta proposamen serio bat jartzea mai gainean sindikatu. Zizke gainera, ez zaie beste remediorik gelditzen. Zen eta argi dago, erronka potoloak, erronka handiak dauzela Osakidetzan momentu honetan, eta zerbait egin behar dela, ezin dela stand-by hori mantendu, eta gauzak orain arte kudeatu diren bezala jarraitzea, zen eta osasun publikoa aldatu da, dituen erronkak aldatu dira, zailtasun asko agertu dira. Gainera horatu behar dugu, ze gertatzen ari dan demografiarekin, populazioak gero eta zaharkituta dago, pandemiak bebai, erakutsi gaitu zeintzuk diren hor zeuden zuloak, zerbitzu publikoetan, eta horrek ekarri behar du birpentsatze bat, birpentsatze strukturala osasun sisteman. Eta ezin duguna da, instituzioen partetik hori, nola stand-by hori mantentzea, eta lehen aplikatzen zituzten errezetak aplikatzen jarraitzea, hor paradigma aldaketa bat egon behar da laster. Egia da, sortze oso klabea izango dela irakurketa elektoral batetik zer gertatzen da, oso gaizki atera altzaio gobernuari edo oso ondo. Nik uste ez dagoela erdigune bat, eta sindikatuak gainera horrekin jolasten dute, eta jolastu behar dute gainera, akordio baten bueltan egoten bagia, akordioa nor saltzen du, eta akordioaren protagonista nor den geratzen bazaigu, konponbidea EAJaren gain erortzen bada, irudia da ondo egiten duen gobernua, eta hori elektoralki ere ondoriak izan dezake, baina akordioa ez badago, negoziazio mai badago, intentzia eta tentzioa igotzen bada, izugarrizko mina egin aldio gobernuari. Egia da,
dakagun konbokatoria unitarioa dala, eta hori ere esaten digu, ze puntura arte sindikatuak, indartsuak, daude, eta nire ikusita, pentsan ezake, beraz, greba exito bat izango dela. Pentsa dezaket, ez? Batasun sindikal hori gutxitan ikusten dugu, ez? Oain dela bi aste menditze egiten genuen zenbide ematen zigun Frantziako batasun sindikala, eta hemen Euskal Herrian badaukagu momentuntan batasun sindikal bat, eta da, Osakidetzaren defentsa, ez? Orduan, bueno, ikustez ere, jokaldia interesgarria dela, baina oso ondo neurtu behar da, agente bakoitzak neurtu behar du zenolako pausuak ematen dituen, ez? Eta jokoan dagoena egia da asko dela. Baina, orain arte, hainbat protesta handi azken urteetan, bereziki pandemiatik ona, eta hor Jaurlaritzak, publikoki onartzen du nolabait, kontziente dela, arazo bat baduela, honekin ala ere ez, ari da nolabait esatearen, denbora osoan pentsatzen eta azaltzen jendeari, ari dela irtenbideak bilatzen, hala ere, badaude, sindikatuak, irtenbide horiek nolakoak izan daitezken konkretuki azaltzen, eta aurre kanpainan gaudela ikusi duzu ez dakit, agian PSE eta EAJ justu honen inguruan hitz egiten? Ez, hitz egin dute, baina, behartuta, ez da, zen, eta, sindikatuen eta langileen presioagatik, edo eta protesten, ondorio bat bezala, ez da. Baina egia da, nik faltan botatzen doala, debate serioago bat, alderrien aldetik, honi buruz, kanpaina garai batean, ez da, pre-kanpaina garai batean, oraindik. Baina, ezin da deusestatu, ez, arazo larri bat dagoela, zen, eta datuek horrela diote, eta, ikusi dugu bai, Arartekoen kexak, ez, aurtengo informe honetan, eta, batez ere, bai, arazo hori kontzentratzen dira lehen arretan. Eta, hor konponbideak bilatu behar dira, ezin da izan justifikazioa langileak ez dauzela. Igual egia da, langileak ez dituzela aurkitzen, baina zeo zer aldatu beharko da, lan baldintzako betxea, ordutegiako betxea, edo eta soldatak, kondizio ekonomikoak be bai. Eta, adibidez, unibertsitatean plaza gehiago jartzea, hori beste irtenbide bat. Orduan, ezin duguna esan da, ez dauz langileak, eta orduan lehen arretan zerbitzua pobretu egingo da, ez hori ez da irtenbide bat. Egia da honek akordio zabal bat behar duela langileekin, plantillarekin, baina, erronka ez da bat ere erraza, orduan, esan behar gara, ez dakit, begirada luzea auki, eta, indartu baliabide ekonomikoekin, baina bebai urte luzerako pentsatutako planekin. Gainera horrezen duzunaren aritik ez hori ere bada sindikatuek salatzen dutena, ez? Aitzakia gisa erabiltzea Jaurlaritzak berak, bai pandemia eta baita ere medikuen falta bera. Bai, ezke hori egiten duena da erantzukizuna mugitu, ez? Erantzukizuna ez da hartu dituzun politiken ondorioa, baizik era erantzunkizula bateria ambientala, pandemia etorri da, eta inork ez zuen hau etorriko zela ezintzun prebenitu, eta bestetik da, arazoa Europa osoakoa da, ez? Medikoak ez daude, zer egingo dugunetan. Baina, aldi berean zuk zer egiten ari za, ez mutuak indartzen ari zara, Osakidetzako hainbat eta hainbat zerbitzu externalizatzen ara, privatizatzen ari zea, orduan, fokoa jartzen baduzu, medikuak ez daude eta pandemia etorri da, orduan desbiatzen duzu, eta strukturala den, eta benetan erantzukizuna dakazun horretan, ezin dezu begirada ipinu. Oso jokaldi interesgarria da ere, eta inteligentea da EAJaren aldetik, baina mendakagun arazoa estrukturala da. Eta struktura horren baitan, eredu soziosanitario zehatz bat dago, privatizatzen ari da Osakidetza, eta nork privatizatzen ari da, Osakidetzak kudeatzen duena, alegia gobernua, ez dago besterik. Eta nik uste dut sindikatuak ere hortan jarri behar detula, eta hortan jartzen ari direla markoa eta diskurtsoa, ez?
Lehen arartekoa ere aipatu duzula, ez, hor agertzen zen nola hori, ez, azken txostenaren keja gehienak osakidetzarekin lotuta zeudela, egia da 2020tik aurrera koazela, hala ere arartekoak berak esaten zuen, ez, arazoa aurretik ere bazegoela osakidetzan, eta ero salatzen zuen arartekoak berak, ez, azkenan Eusko Jaurlaritzaren erakunde bat ere badela nolabait labur esate arren, lankidetza eza erakundeen artean, ez, eta Jaurlaritzak berak ez diola erantzuten osakidetzaren bueltako gomendio haueri, eta ez, eta zegoela pentsatzen arartekoak berak osakidetzarekin zerikusia bakarrik duen txosten bat ematea, ia ez, horrela lankidetza hori sustatu daiteken. Bai, nik espero dut arartekoaren txosten hau, zertarako balio izatea, baina egia da batzutan ikusi dugu reziprozitate gutxi, osasun departamentoaren aldetik, ez da, eta ikusi beharko dugu, greba deialdi honek mugiarazten duen berriro negoziazio mahai hori, eta egia da privatizazioari buruz nik esango nuke sindikatuek bilatu behar duten lehen konpromisetuetariko bat izan behar dela privatizazio hori gelditzea guztiz, ez da. Egia da, azken urteetan aurrekontuan osasun publikoaren partidak espansiboak izan direla, baina daukagun egoera ikusita esango nuke haratago jun behar direla, ez? Eta ez bakarrik aurrekontu espansiboak izatea, baizik eta estrategia eta dinamikak akordatzea sindikatuekin eta urteetara begira, ez da, zen, eta lehen esan duen bezala, gaina okertzeko arriskua, gehiago okertzeko arriskua daukagu bebai, ez da, zen, eta, populazio gero eta zaharkituago batekin, osasun arazoak, izan aldira gero eta gehiago, ez, populazio zati handiago bati, ez, afektatu, eta zerbitzu hori gero eta gehiago behar. Eta bi eredu sortzea, ez, honekin bi osasun eredua sortzea, ez, alegia jakin da osasun zerbitzu publikoa ahultzen ari dela, dirua duen jendea egingo du apostua osasun pribatura, eta orduan osakidetzan geratuko gea, edo publikoaren alde egiten dugunak, edo dirua ez dakatenak, eta paraleloki osasun pribatura bestea jongo dira, ez? Orduan eskubide bat den hori osasuna merkantilizatu egingo da, ez? Eta orduan jungo gara dual moduko den eredu bati, eta nik uste dut asko kostatu zaigula, ez? Euskal Herrian eta Estatu Espainolean ere osasun publikoa izatea, orduan hori borrokatu behar da, eta hori nik uste dut mantendu behar dela, ez osasuna eta hezkuntza publikoa nik uste dela ezberdintasun sozialak, ez areagotzeko bi bastio, eta horiek mantendu behar dira. Ez, biekin badu oraindik ere ikusteko zertan geratuko diren datozen hilabeteetan, eta orain gaizaldatuko dugu hartzeko Frantziako immigrazio lege berria edo egin asmo denez erreforma hori izpide, ez? Amaia Fontan dugu kameraren beste aldean, etorkinekin diakiten elkarteko kidea, kaixo ondo etorri gurera. Egun onden eri? Ira, ez, aipatzeko hasteko behintzat nola Baionan immigrazio lege berri horren aurkako mobilizazioa deitu duzuen, izan ere asilo sistema erreformatzea eta tentsioan diren lan arloetan aritzeko egonaldi baimen berezia sortzea du, hor besteak bestez, beste hainbat punturen artean agian honek dira nabarmenen jartzen direnak mahai gainean, ez, zein da egoera? Bai, lege proiektu hau jokatzen dela egoera sozial eta politiko gogor batetan oroitarazi behar da. Erretreta erreforma mementoa dugu hor frantses estatuan eta badira hainbat oldartze lege proiektu horren kontra, beraz erran behar da. Testu inguru hortan kokatzen dela migrazio lege proiektu hau. Erran behar da ere, migrazio lege proiektu hau mementuko atzeratu duela gobernuak ikusirik hainbeste tentsio sozial eta politiko direla. Beraz, aipatzen dudana gaur egun, ez da letu hortan sartuko, mementuko kendua izan baita, kendua justu bai ezkerraldean kritika zorrotzak baitien, bai bere eskuinaren aldetik gobernuak ez baitu majoritatea edo gehiengoa lortu lege proiektu horrekin. Beraz, beldur gira gaur egun lege proiektu hau pasatuko dela beste modu batez
dekreto edo lege batzuren barnean sartuz testu batzu. Amor ez du emanen gobernuak eta nahi duena lege proiektu hau da gehiago kontrolatu, gehiago kanporatu eta beldurra eragin erakutsiz badirela gaur egon migrante onak eta anitz direla migrante txarrak, beraz migrante ekonomikoak gehienetan, eta ez dutela beldur hori nahi dutela beraz sartu jenden buruetan. Behar ba, emaiteko adibide batzu lege proiektu horrekin zer zen gibelean eta zer den dena den pasatuko lege proiektu baten bidez ala bestez, hor argi da nahi dutela kanporatuak izanen diren pertsonak nahi baita obligazion de quitter le territoire français edo estadua eta estadutik joaiteko aginduopean izanen direnak pertsona bilatuen fitxageitegian sartuko dira. Beraz horrekin migranteak kriminalizatu nahi dutela argi da. Beste adibide batzu emaiteko nahi dute murriztu elegite juridikoen sistema eta kanporaketa hoieri buruz. Beraz norbaitek ukanen duelarik kanporaketa agin du horrek izanen da indarrean askifite eta pertsonak ez du posibilitaterik handirik izanen lehenago rekurtsoa egiteko eta askotan jadanik bere jatorrizko herrian izanen da rekurtsoa examinatu mementoa. Beste adibide bat emaiteko. Bai? Beste adibide bat emaiteko. Bai. Eta beraz erreten zentro gehiago ere nahi dutela eraiki, 1.800 toki gehiago 2 urtez. Eta badira hainbat neurri, luzatzen alko nuke, nola ez ere aipatu kondena bikoitza, beren presondegi denbora egin eta kanporaketa sistematikoa izanen da migranteentzat. Eta aipatzen da anitz lanari buruzko irregularizazioa. Izaiten alda jende anitzen buruetan aintzinamendu bat. Izaiten alko litake, baina proposatzen dutena da bakarrik tentsoan diren sektoretan emaitea egonaldi karta bereziak, adibidez horitzak, eraikuntzan, edo jendeen zaintzan, sektore horietan emaitea egonaldi karta, baina bakarrik urte batentzat. Eta tentsionean ez direlarik gehiago izanen sektore horiek, pertsonari kenduko zaio karta. Beraz ikusten da, eta abar luzea izaiten alda, baina ikusten da lege proiektu horrekin migranteen oinarrizko eskubideak zapalduak izan direla eta murriztuak. Azken batean egoera gaurkoz ez da bat ere xamurra eta honek oraindik ere txarragotu egingo du eta honi aipatu duzu ere hasieran kezka nola eraman dezaketen aurrera lege proposamen hau eta honi aurre egiteko mobilizazio dinamika betean murgilduak zarete, zer nolako deialdia duzue egina larunbat honetarako? Bai, beraz, martxoaren 25 egin dugu, beraz, joan den larun batzean, mobilizazio bat frantses estado guzian 50 bat tokitan, bada koordinaketa bat lege proiektu honi ezetz erraiteko frantses estado guzian, eta hor ere izan da ere aztertua nolako lege proiektua nahi genukeen migrantei behar den arrera duina egiteko eta lan hori izan da
landua eta izan dira ere Estatuko Senatuaren aintzinean izan dira beraz presentatzera gure proiektua. Beraz, eta ondoko lagun batean beraz EFSI izango da dakizuen bezala Baionan manifestaldi handi bat etxe bizitzari buruz, eta guk parte hartuko dugu etorkinekin jakite bezala erraiteko ukailatu bat, ukaiteko eskubidea dela oinarrizko eskubide bat, prekaritatean diren guzientzat eta barne migranteentzat ere. Ondo, Amaia, adi jarraituko dugu gai hau, gertutik, esker mila gaur gurekin tarte hau hartzearren, beraz, hurrengora arte. Eskertu bai. Badabiltza altxatzen immigrazio legeen kontrako ahotsak bai Hego zein Ipar Euskal Herrian, hala ere ez, gobernuek badirudi gogortu nahi dutela egungo egoera ez, dagoeneko ona ez dena. Bai, hemen nik ustete legalki dikotomia bat dagoela, ez? Tamaiak oso ondo erabili izan ditu hitzak, ez? Immigrazio legea egin aldezu harrera kudeatzeko, alegia kanpotik datosten hoien harrera nola egin behar den kudeatzeko, edo kanpotik etortzen diren hoien kontrola nola egin behar den regulatzeko. Legea, egia da, beharrezkoa dela, immigrazioa dakagun errealitate bat dalako, gogora betu behar dugu eta oso importantea dela migratzea eskubide bat dela, ez? Eta hori ez da inoiz ahaztu behar, orduan eskubide hori bermatu behar da, eta hemen dakaguna da, Frantziako gobernuak eta kasuntan Espainiako gobernuan nahiko antzerako legeak baditu ere, egin duela apustua immigrazioa kontrolatzearen aldekoa. Eta ez immigrazioari harrera egiteko aldekoa. Eta hemen da, nik uste dut, eztabaida ideologikoa, ez? Eta, bueno, arazo hori daukegu, ez? Ulertzen dugu immigrazioa arazo bat bezala, eta hori eragiten du, egiten ditugu lege horiek kolonialistak eta arrazistak diren, ez? Eta burtik kentzen dugu eta bidaltzen dugun mezua da, migrazioa ez dela eskubidea, eta ezin dugu ahaztu, migrazioa eskubidea bat dela. Baina, justu ez, Euskal Herrian dauden mugetan, azken urteetan arazo asko suertatu dira, ez? Eta azkenak bai izan dira, hasta etorkinak laguntzen aritu direnei miaketak eta etxeetan eta guzti zartza, ez? Eta horrek ikusi dugu kasu honetan, apurra eta agian delegatzen zaio frantses estatuari eta frantziar poliziari, ez? Euskal Herrian gertatzen diren kontu guzti hauek eta oso gogorra bada. Bai, eta ondorioak, zeintxuk dira, ez ikusi ditugunak, ez, migranteak, bizitza galtzen, itotzen horren mugan dagoen ibaian, eta, zenolako drama humanitarioak ikusten ari ditugun Euskal Herriko hor muga faltsu horretan, ez da, baina, benetako mugan, zen, eta askotan entzun dugu, ez, Europar Batasunean mugarik ez dauzen, mugarik ez dira gongo guretzako, baina migrantentzako leku guztietan dauze mugak, ez da, eta Macronek, prestatzen ari den lege proiektu berri hau ez deko inolako itxura honik, ez da, elkarrezketan ondo entzun dugunez, asiloari traba gehiago, areta gehiago jarriko dira, eta bai, migrazio ona eta migrazio txarra horren banak eta berriro, ez, aberatsa bazara, edo eta langile prestatua, lanekin etortzen bazara oso ondo, ederto, alfombra gorria jarri, baina, klaro, migrante pobreentzat eta, gatazka dauzen herrialdeetatik ihes egin behar duten entzat, horretarako, ez dago inolako lekurik, ez, eta kanporatutak izango dira, ezken finean, ez, eta, arazo hau transbertsala da, ez, da bakarrik Frantziar estatuan, ez, eaen beba ikusten dugu, eta Europa osoan ere ikusten dugu, bakarrik ikusi behar da, ze gertatzen ari dan Italian, ez da, Meloniren gobernuarekin bebai, eta heltzen diren, itxasotik heltzen diren migranteekin, eta, ONG-ren tratua bebai, zenolako tratua emoten zaio, Itamari bezalako itxasontziei, eta horrelako dinamika arriskutsu bat dago Europan, ez da, ultraeskuinaren indarrarekin bebai, eta, badirudi, dinamika hori bere horretan jarraituko duela, ez? Eta ez dugu ikusi inolako, ez dakit,
kontrako korronterik, ez? Bueno, egia da mobilizazioak bauzela, gizarte kolektibo zibilak lan handia egiten dutela, baina gero, bueno, ikusten da hauteskundeetan. Ultraeskuinak gero eta indar gehiago dauka Europa osoan zehar, ez? Eta, bueno, Frantzian bebai, ikusi behar da bakarrik Marine Le Penek eukizituen emaitzak azkeneko hauteskundeetan, ez? Orduan nik reakzio potenteago bat, bueno, somatzen dut faltan. Gainera, justu frantses gobernuak iragarpena egin zuenean, ez orain bete batzuk, eta behintzat ildo nagusiak edo aurkeztu zituenean, eskrupulorik gabe esaten zuen, euren helburua bazela bizitza imposiblea egitea etorkinei, eta ja dagoeneko ez gobernu batetik alako adierazpenak egitea, Bai, migrazio prozesua bera zailtzea, ikusita gainera migratzea ez dela bat ere erraza, ez? Eta esan behar da, edo norrek ez da ateatzen bere herritik plazerragatik, hori da turismoa, hori ez da migrazioa, ez? Orduan jendea bere etxetik ateatzen denean da arazo bat duelako, are gehiago asiloa eskatzen duten horiek, porque asiloa eskatzen duten horiek da erasotuak direlako bere herrietan, ez? Gudetatik ale egiten dutelako, edo adibidez homosexualak direlako, eta bere herrietan jipoituak direlako, ez? Orduan, horiei harrera prozesua zailtzea nekropolitika da. Izen bat dauka, ez? Eta da, politika egitea heriotarekin. Bizitzaren alde egin baino, heriotzaren alde egitea da. Eta hau da Macronek egiten ari dana, edo Espainian estrangeria legearekin sortzen dana, ez? Osea, zuk sortzen badituzu lege batzuk nekropolitikoak direnak, lortzen desuna da, jendea hiltzea. Eta ez bada hiltzen, ez txirotzea, edo bizi baldintza ez duinetan bizitzea, ez? Eta nik uste dut, hau da, dakagun panorama, ez? Askotan migranteak merkantzia modun tratatzen dira, eta ganado bezala tratatzen dira, ez? Pertsonak ez balira bezala, eta hau oso grabea. Oso grabea da. Eta gainera aldi berean, erabiltzen da, niretzako perversoa den estrategia bat, eta da, diskurtso arrazista, ez? Sortzen da diskurtso bat, zeinetan jendeari helarazten dio, eurek etortzen direla ona, hemen bizitzen diren hoiei mina egiteko edo erasotzeko, ez? Eta hau biziki perbertsa da, ez? Lortzen dana da, gizarteak euren kontra egiten da, asiloa ez ulertzea eskubide bat bezala, migratzea ez ulertzea eskubide bat bezala, eta lehen mailako eta bigarren mailako herritarrain kategoriak areagotzea eta sortzea, ez? Nik uste dut honekin planto egin behar degula, ez? Ez. Migratzea eskubide bat da, hemen daren migranteak hemengoak dira, eta hau esan behar da, ez daude hemengoak eta kanpokoak. Euskal Herrian bizitgaren guztiok Euskaldunak gea, Euskal Herrikoak gea, ez dago beste eztabaidarik, eta Euskal Herrian baitan ditugun eskubide guztiak denontzat izan behar dira, eta nik uste dut hau oso modu irmoan bidali behar den diskurtsoa dela, ez? Baina aipatu zu hor lehen tarteko etorkinen merkantilizazio hori bere horretan, ez? Eta justu irakurtzen, egia da gero agian alako legeak gizarte eratzerako orduan, ez? Titularrekin geratzen gara, baina bada importantea, xehatzea, batez ere jendeak pentsatzeko, ez? Pertsonak diren einean ez berdin hori, ez? Ontze esan duzu nola, herritar denak eskubide berdinak eduki beharko genituzke, eta hemen bai aipatzen da ez besteak beste asiloak hasik lortzeko bide bakarretariko bat bai izango dela tentsioak neurek, ez? Frantses gobernuak esan du, ez? Tentsioan diren lanpostuetarako agian emango zaizkiela, ez? Tentsio lanpostu ez zer da hori? Hori da, praktikan eskubide askoz gutxiago dituzte, ez da, orduan, bueno... Esplotatzeko bada bai, bestela. Claro, sistemak... Demografikoki arazo bat bezala dagoenez, orduan guazen migranteak geure ganatzea, porque arazo demografiko bat dakagu, orduan ulertzen da migrazioa, ondorio bat, Europan dagoen arazo bati emaitza ipintzeko, ez? Eta ez berriz ere eskubide bat bezala, ez? Orduan, eta gaur aprobetsatu dezakegu, ez? Etxeko langileen eguna dela, bertan ikusten dugu, ez? Zenolako legek sortzen dira, etxeko langileak, nortzuk dira etxeko langileak, emakumeak eta migranteak, zenolako erregimena daukate, esklabutza erregimena. Zergatik, ulertzen dugulako, eurek egiten duten lanak guretzako direla, eta modu esklaboan egin dezaketela, ganadoa direla. Eta hau oso larria da.
Eta moztu dizute, barkatu. Horregako zerbait esango nuen, ez? Bueno, azkenian sistema guztiz aprobetxatzen dela, sistema kapitalista guztiz aprobetxatzen dela, eta ahultasun hori, bueno, bere aldez erabiltzen duela, ez da? Orduan, bueno, eske horregatik kudeatu behar da, eta gestionatu behar da herrera, eta hau ez gertatzea, hombre, ez da erraza, ez? Claro, egia da kriston erronka dagoela, ez da bakarrik, jendeari harrera emotea eta hemen legalki bizitzea bai, baina ze baldintzetan, ez? Hori bai kudeatu behar da, eta just ikusten dugun tendentzia instituzioen aldetik, gobernuen aldetik, justo kontrakoa da, ez? Hori bizitza guztiz ezinezkoa egitea pertsona hauei, ez? Eta gainera horatu behar du bai, nondik datorren, ez? Adibidez, Mediterranean ikusten ditugun migrazio hauek, ez? Eta zenolako jarrera hartu zuen Europar Batasuna. Hau guztia dator, intentsifikatu egin zen 2011-2010 urtetik aurrera, ez? Libian eta Sirian egon ziren, krisietatik, gerratetik, ez? Eta zenolako jarrera hartu zuen Europar Batasuna momentu horretan, jarrera guztiz kriminala. Harrera, digno bat emon ordez, hor zeuden Mediterraneo alboan, Afrikan eta Turkian, estatu horiei diru asko emotea, segurtasuna onditzeko, hau da, sarraskiak egiteko migranten kontra, torturak, tratu txarrak, bortxaketak, hau guzti izan da, Europar Batasunak finantziatu duena, eta estrategia guztiz kriminala da, ez? Orduan, hortik dator dana, eta horregatik gertatzen da ikusten duguna, adibidez horregatik bebai Meloniren gobernuak Europar Batasunaren babes osoa dauka migrazio arloan, eta horregatik, oso kezkagarria da, zenolako jarrera hartu den Europak, orokorrean. Bai, eta zentzu horretan, beti hemen atxan dagoena da, migrazioaren kontrako politika oso zehatzak, baina gainera migrazio determinatu baten kontrako neurri oso zehatzak, ez dakite, Alemaniatik datosten super-ejecutibo hoiei, jartzen zaio izugarrizko alfombra, eta inkluso fiskalki onurak dituzte ona etortzen badira, baina Marokotik etortzen diren umi txikiei, kalean usten zaie, orduan hemen ere badago kutsu klasista, aporafobiko eta kolonialista, ez? Alegia, diruak hartzen badute, kapitalistak badira oso ondo, baina molestatzen dute. Gainera, azken urtetan erakutsi egin digute, badirela beste modu batzuk, eta hor zabaldu da apur bat, Melaien horiet esatearren, Ukrainatik iritsi diren etorkinekin, bai erakutsi digute nola badiren beste modu batzuk gauzak egitekoa, edo arretak egiterako orduan, badirela bideak egingarriak direnak, baina justu Amaiarekin hitz egin dugu, Amaia bada, etorkinekin beharra egiten duen elkarte bateko kidea, eta bestak beste lege honetan, horixe ere gehiago zigortu nahi dute, eta honek suposatzen du, arrisku handiagoak hartu behar dituztela etorkinak, pasatzerako orduan, beraz, egoera ondioko txarrera egiteak, oso egoera txarra guztien. Bai, azken finean borondate kontu bat da, instituzioen partetik eta gizartearen partetik, eta Ukraniarrei harrera oso ona emon dieguz, eta, txuriak dira, europarrak dira, eta, igual askoz gehiago empatizatzen dugulako, edo gizartean zati batek, eta instituzioen aldetik bai, harrera ona emon zaie, eta posten naz, baina... Honekin kontu zibili behar garela, porque egia da, Ukrainiako jendeari beste lekuetatik etortzen den jendearekin konparatuta harrea hobeagoa eman dan, baina sozialki geratzen ari dan diskurtso da harrera ona eman diotela. Eta kontu zibili behar geha honekin, zer harrera ona da, etxe duina izatea, eskubide guztiak izatea, osasunaren aukera izatea, eta ikusi izan ditugu Ukrainiako jende asko pabillotan sartuta. Marrokotik datosten horiek kalean gehatzen dira, orduan horrekin konparatuta egia da, txuriak direlako, europarrak direlako, eta pasaporte europarra dutelako, hobeagoak, egoera hobeagoa dakatela, baina kontu zibili behar gehatzen ere ustez, harrera ez da benetan integrala izan, eta eurekin hitz egiten badezu, seguramente gehienok esango dute saia egiten zaiela ere, orduan, benetako harrera da integrala, eta hori da eskatu behar duguna, ez? Bai, ez daian ere esaten zenuen gehiago, gero erakundek eurek hartzen dituzten paperaz. Bai, hori da, bai, hombre, egia da, klaro, inoiz ez dala, ez dakit, zer posgarria do zure herria ustea gerra bategatik, baina egia da, ikusi
dugula, bigarren edota hirugarren mailako migrazioak dauzela, eta egia da ukrainiarrak ezin direla oso pozik egon, noski, zen eta daukaten egoera ez da bat ere ona. Baina, klaro, Marokotik edota Argeliatik etortzen da migrantea are okerrago dago, eta baldintzak are okerragoak dira. Orduan horbe bai kontuzibia, gara, distintzio horik egitea, guztiz diskriminatorioa da. Hor, aipatzen zuen ere Amaiak ez beldurra badutela, ikusita pentsio erreforma bera nola egin duen aurrera Frantzian, antzeko zerbait gertatzea kasu honekin ere, horrentzun genduen pentsioen bueltan ministra esaten ez duela berriz ere alako edo modu horretan, apur bat erreforma edo horrekin hola nartu. Bai, hemen tamalez, uste dut dekretuaren bidez ez dutela aurrera ingo, zen tamalez migranten legeak kudeatzeko eta aldatzeko neko konsensua egoten omen da ezkerra eta eskuinean askotan, ez? Orduan ez dakitzen puntura da resistentzia horrekin topatuko den, ojalá, resistentzia horrekin topatzea eta benetan gobernu krisi bat sortzea, baina tamalez uste dute migrazioaren kontuetan, eta hau Espainian oso ondo ikusi dugu, Alderdi Popularra gobernatu duenean lega arrazistak egin ditu, baina Marlaska ministroa dakagu berez progresista bezala izendatzen dena, eta Melillan zer gertatu zen ikusi dugu. Beraz, migrazio politiketan nipa daukat sentsazioa eskuina eta eskerraren aldeko diferentziak ez direla batzutan hain nabarmenak, eta ibilbidea elkarrekin egiten dutela, kutsu txiki batzuetan bai nabaritu ditugula diferentziak, baina oroar estrukturalki kontrolaren aldeko apostua egiten dute, harreraren aldeko apostua egitea baino, ez? Erakuslean ere bada, kalean zelako pultsua izan dezakeen horren kontrako mobilizazio batek. Bai, baina nik esango nuke Macronek ez duela esan dirik eukiko asamblea nazionalan hau onartzeko esen, eta horatu behar dugu, Macronek ez duela gehiengoa, baina eskuin republikanoekin, hau da gaulistekin, gehiengoa batzen duela, eta nik esango nuke eskuin honek, eskuin tradizional honek ez duela izango inolako arazorik lege hori negoziatzegarekin eta onartzearekin. Orduan ez dut uste ikusiko dugunik gobernu dekretuen bitartez inposatze hori. Zoritxarrez, babes parlamentaria esango du ziurazki. Ez dut uste eskerraren partetik kasu honetan, baina bai eskuina horren partetik. Ipatuela ere justu pentsioen asunto honegatik atzeratu gura izan duela honen eztabaida beraz agian itxauten dute egoera purat baretu dadila, kontrako Bai, edo baretu dadila, edo erdigunetik egoera tentzioa dagoen bitartean, horrelako lege bat sartzen duzu, nik uste dut bi eszenatokiak egon daitezkela, barea, itzoitea gauzak baretu arte, ez dakitze puntu arte baretuko diren, zeren tentzioa sindikala hortze badago, eta pulmoit sindikala hortze badago, edo bitartean, eta oso tipikoa da gobernuetan, tentzioa dagoen bitartean beste lege batzuk sartzen ditugu barruan, eta ondo geratzen zaigu panorama. Bai, horrela izan alda, eta ikusi beharko du zen olako posizioa hartzen duen ultraeskuinak, hauzi honi buruz, nire hau interesgarri iruditzen zait. Ze irudituko zaie, proposamen hau dala oso tibia, zeo zer gehiago, zeo zer are gogorrago eskatuko du Marine Le Penek. Bueno, ikusiko dugu, ze gertatu alda, Izan leike, tranquila. Izan leike, bai, eta ultraeskuinak bai, negoziazio horretan zertzea. Hau da berriko oporretati bueltan, behiratuko dugu ea zer den gertatu dena, orain arte aipatu dugun guztiarekin, eskerrik asko bioi, gaur gurekin izatearren, eta jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara.